aretegi espazioa guztiatzeko, itzarmena sinetzeko, irabazi asmorik gabeko izendapena. Designación de la Asociación Sin Ánimo de Lucro para la formalización del convenio para la explotación del espacio bar cafetería del edificio de las piscinas municipales de Abadesol. Gaiago empleo en sustancia en turismo y comunicación información a Chorda en Cusisen. Este tema se trató en la Comisión Informativa de Promoción de Empleo, Turismo y Comunicación. Bueno, va Gaiago Susenean superatzen dut komisioetan lan egin zerotela, hemen proposatu egin denuen hainbat hilabetetan gai honen inguruan lanean ibili ondoren, ba, azkenean proposatu dugun aurreko udalbatzean, bueno, ba, servizioko kontratuaren moldaketa aurrera ateratzeko proposamena onartu izan zen, baina azkenengo momentuan baldintza bat jarri zeniguten, bai gainean, eta baldintza hori zen, prinsipioz, ba, bostatua izan behar zuela zein elkartek kudeatuko zuen hitzarmena bera, ez? Eta, bueno, guk udal bat zonetara, behiegi berandu, ez berandutzearen, ekartzen dugu zein, ba hori, ba, ze udal bat, ze talde edo elkarte izango den, ba, bueno, proposatzen duguna, hitzarmen honetan, ba, parte hartzeko. Elkartea bera askolan elkartea da, askolan langabezian dagoen pertsonen edo dauden pertsonen elkartea da, eta hori da proposamena komisioan edo batzordean azaldu zen moduan. Beraz, ez da hori datze txandan, Berta, zerbait esateko daukazu? Teresa? Que se planteó esta cuestión ya en la comisión, la comisión que teníamos el seguimiento del presupuesto, manifestábamos una serie de dudas con respecto a este proyecto. Con independencia de que todo lo que se haga por el empleo nos parece muy bien, lo que es, no estamos para nada de acuerdo es que los beneficiarios sean estrictamente los miembros de una asociación. Creemos que, dado que el dinero con el que va a financiar este proyecto es público, es del ayuntamiento, todos los parados de Sotelana deberían ser potenciales beneficiarios de este servicio, no exclusivamente los miembros de la asociación. Ondo deritzogu proiektu honen kudeatzailea Sopelako asoziazio bat izatea. Uste dugu egokirena askolan dala, baina beste alde batetik baita ere ados gauze PSEek egin duen argumentazioarekin. Gu ere hori eskatu dugu, gustatuko litzaiguke, eta exigituko dugu gainera, konbenio honen potentzialki beneficiatuko diren pertsona guztiak ez izan beharra asoziazioen partaide. Orduan, bozka baiezkoa izango da, baina gero ni forma ematean konbenio bidez gure postura hori izango ditzateke. Ideia horrela garatu zen, bueno, maigainan jarri genuen momentuan bertan, azaldu egin zen, ba, bueno, ez dakit hori igual idazkariak hobe azal dezake, baina, bueno, administrazio publikoak ezin du mugatu zein eremuko lurraldetasunari dagokionez, zein eremuko pertsonek hartu dezaketen parte kontratazioetan eta, ez? Eta orduen, bueno, proposatu egin genuen kudeatzailea bera elkartea izatea, beste modu batean, bestela ekimen hau aurrera ateratzea horregatik kontzale ez dut oso ondulatzen esan nahi duzuna, ze bestela ekimen hau, bueno, bertan bera gera litek ez. Orduen, horregatik, ba, proposatzen dugu elkartea hori izatea, azkenean, ba, bere gaia hori xebera dalako, ez? Bestalde, argi dagoena da, importantia dena da, ba, bueno, honetan parte hartu nahi dagoena, ba, bueno, elkartean bere izena emateko aukera osoa izango du, Sopelostarra bada,
sartzen den guztia biltzen badu, eta horrek, bueno, pues askatasun, oza, horrek proiektu honetan parte hartzeko askatasuna eman goileke dozein pertsonari, ez? Orduan, bueno, hori da gure postura, ez dakit, zerbait ez arreba dut, beste zerbait. Gure postura esan dizudana izango da, agian ez zitzaigun ondo azaltu, nahi duguna da, azken finean, Sopelan langabezian dagoen edonor parte hartzea posibil izatea, bide bakarra hau bada, eta hola esan dizugun modun, baiezko bozka emango dugu, suposatzen dugu beste bideren bat bilatzea ere igual posibil izango da, orduan gaurko bozka baiezkoa izango da, uste dugu askolan dela asoziazioik egokiena hau kudeatzeko, gainera, gudu behintza dakik manera arabera, Sopela maila ere monetan lanean da bilen asoziazio bakarra bera da, eta gerora begira, zeiatuko gara alternatibak emoten, Sopelako edo nork posibilitate okitzeko, azkenean, udalak posible egiten duen programanetan partzeratzeko. Bueno, ba, ordua bozkatzera joko dugu. Zazpigarren puntu honen aldeko bozkak, kontrako bozkak, eta abstentzioa. Por lo tanto, este asunto queda aprobado.